Kaixo nere super txikita, super familia, zemu zaudete. Oaingoan, tokatzen zaigu ipuina. Nere bigarren liburuko, bigarren atala, endika loroa. Bakizute zertaz doan? Lehenengo kapituloan sinismen mugatu horiek askatuz, oain bilakatu behar ditugu boteretsuetan. Goatzen zeate, ez naizona matematiketan, nola aldatu ezakegu. Egunero entrenatuz eta praktikatuz gero eta hobeagoa naiz. Pixuak entzen dula, ezta? Kapitulo honetan, atal honetan etortzen zaie agure jakintxu bat gure kuadrillari. Esaten die, endika loroa uste izuet, gaixo dago ea laguntzen diazuten eta desagertu iten da. Beraz, ze gertatzen zitzaion endika loroari denbora guztien itzitsusiak, gauza negatiboak esakari zen. Orduan aldatu behar dugu bere sinismo mugatzaioiek. Eta garun subkontzientea berriro programatu egingo dugu, oso modu errexean. Nola egiten zan errepikatuz eta emozioa ikutuz. Beraz, etengabe xuxurlatzen zioten endika loroari. Oso politia oso kantu politak egiten dizuzu, zure galdia kristona da, eta gogoratzen zioten irudi hori, pozik egan, ze irripartxu, eta handikan pixkanaka endika loroa primeran egan egiten zan, eta xuxurlatzen zituen hitzoiek, eta bere kantuz jendea laitzen zuen. Hoixe, gogoratu nola egin dezakegun, sinismen horiek aldatuta ekintzak ere aldatzen dira. Ados, errepikatu eta sentituz. Venga, gero arte!